Ekainaren 26an manifestazioa izango da Zornotzan pentsio duinen alde. Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak 180 aste daramatza mobilizazioak egiten. Lana, pentsioak eta bizitza duina eskatzeko. Oraingo honetan, larunbat honetan izan ere, Zornotzan eguerdiko 12etan manifestazioa burutuko dute. Adinekoak duintasunez bizitzeko baldintzak eskatzen dituzte eta pentsio sistema bereko eta publiko baten beharra azpimarratzen dute. Bizi baldintza duinen alde, erantzuna kolektiboa izan behar dela azpimarratu dute. 180 aste dira pentsiodunen mugimendua mobilizazioak egiten ari dela. Pentsio publikoaren defentsan, adineko duintasunez bizi ahal izateko. 180 aste bankuen aldetik eta arlo publikoarekin negozioa egin nahi dutenen aldetik, pentsio sistema publikoa jasaten ari den erasoei erantzuten. Lan baldintzak, soldatak, emakumeen eta gazteen lorpenak erasotzen duten berberak dira. Azken batean, bizi baldintza duinak lortze aldera, herriak egiten duen borroka zapustu nahian dabiltzanak dira. Eta erantzunak ezin du individuala edo sektoriala izan, kolektiboa izan behar du. Ez dago banakako irtenbiderik. Erasoek guztioi eragiten baitigute. Alargunari, pentsiodunari, beste baten menpe lanean dabilenari, autonomoari, langabezian dagoenari, etorkizuna eraiki nahi duen gazteari, irakasleari, ikasleari, medikuari, gaixoari, zaintzaileari, bizitza duina nahi duen pertsona orori. Komunitate bat gara, komunitatean bizi gara, eta komunitatetik bakarrik egin ahal izango diogu aurre egoera honi. Lana, pentsioak eta bizitza duinak hitz magikoak dira, eta horiei esker borondateak eta indarrak batu ditzakegu eta elkar hartuta pertsona guztientzako oraina eta etorkizuna bermatu. Ezin dugu onartu egungo egoera luzatzen ustea. Herri hau, herritarrek egindako lanari eraiki dugu. Lan ordainduarekin eta ordaindu gabearekin. Atzean alegin eta sakrifizio handia dago. Ezin dugu utzi hainbeste borroka eta aleginekin lortutakoa kentzen. Pertsona guztientzako lana, pentsioak eta bizitza duina bermatzeko bitartekoak egon badaude. Gobernuei bitarteko hauek gehiengo sozialen zerbitzura jar ditzaten eskatzen diegu. Horregaitik, pentsiodunen mugimendutik dei egiten diegu Durangaldeko, Hego Uribe Arratiko, Busturialdeko eta Larrabezuko herritar guztiei gurekin batera manifestatzeko ekainaren 26an larunbatean Zornotzan eguerdiko 12etan. Pentsio publiko duinak, lan baldintza eta soldata duinak, zaintza sistema publiko eta unibertsala, zerbitzu publiko unibertsala eta kalitatezkoak dira behar dituenak herri honek eta herritar guztiok.